Bilbon jaio arren betidanik Algortan bizi izan da. Deustuko Unibertsitatean Filosofia eta Letrak lizentziatura eskuratu zuen, Euskal Filologian espezialitatean. Euskal Filologia eta Euskal Kultura oso garrantzitsua izan da bere bizitzan, horregaitik hasi zen gaztetan aldizkari bat egiten euskararen alde. Itzultzaile eta ikartzaile izan ondoren, 2003 urtez geroztik nagusiki literatura idazten dihardu. Bueno, nire bizimodua ez da erakargarria egia ere, familiarra egiten dute bizimodua, alaba zaindu, irakurri, ordu asko ematen ditut irakurtzen, gero eta gehiago orain alaba handitzen hasi dela, eta lantzean behin kirola egin, palan jokatzen dut, eta errugbian ere bai veteranoekin, getxoko veteranoekin. Jakina dana lotuta, ezta? Hau da, euskara da hizkuntza batez ere maite nuelako egin nuen euskal filologia, eta filologia egin nuelako landu nuen euskara sakondu nuen hizkuntzan. Orduan, hortik dator literaturarekiko joera hori, bersoarekiko joera, hau da, hizkuntzarekin harremanetan dagoen guztia gustoko dut, eta orduan, murgildu nintzen halako baten mundu horretan, eta ikaragarri gozatu dut euskarak niri asko eman dit, eta bueltan eman nahi diot, nire neurrian, nire mailan eman aldio dana, ezta? Ematen ditudan eta egiten ditudan testuak, bertsoak, poemak, kantuak edo dana halakoak, euskarari eskaini nahi dizkiot, ezta? Jakina gure karrera apurrat berezia da horretan, ez da, euskal filologia. Beraz, danak ginen hizkuntza eta euskaren maitale sutsuak gehienok, ez da. Orduan bertan oso gire euskalduna. Hor oso ederra izan zen, beste herrietako jendea eta ondarrutarrak, gipuzkoarrak, nafarren bat, ez da egite, Euskal Herri osoko ikasleak etorri ziren, han kuadrilla egin genuen, eta hizkuntza diferenteak, hizkera diferenteak, euskalki diferenteak ikasi nituen, orain kapaz naiz gaur egun persona bakoitzan nongoa dan esateko bakarrik esaldi pare bat entzun da. Horrek aberastu egiten zaitu, da giroa oso euskalduna zen. Gero, bertan unibertsitatean egon nintzen halako aldizkari bat sortuta zegoen, parte hartu nuen, azken zatian ere zuzendari izan nintzen, eta euskal testuak, euskarari buruzko iritzi artikuluak, azterketa artikuluak eta publikatzen genituen, dana zen euskararen inguruko azterketa, eta literaturari ere pisua ematen genion. Nik uste dut euskal literaturaren egoera oso osasuntsua dela. Hau da, oso hiztun gutxi gara, beraz oso idazle gutxi gara, baina beste literatura batzuen askoz ere handiagoen parean, literatura maila aldetik, nik uste dut ale batzuk dauzkagula, ez guztiak, euskaraz publikatzen dan guztia ez da ona, baina publikatzen diren ale batzuk parekatu daitezkeela beste literatura askoaz handiago batzuen mailarekin, ezta? Oso idazle potenteak dauzkagu, oso idazle onak dauzkagu, eta mundu mailan zerrezana eman dezakegu, ez? Behintzat liburu batzuek eman dezakegu, eta hain gutxi izan da, halako maila ematea ez da erreza, eta nik uste dut ale batzuetan behintzat eman dugula, ez? Eta beste galdea zen, itzultzarena bai. Hor Angel Ertxundik esaten du orain dela gutxi atera du liburu bat, Itzuliz usu begiak, eta hor itzulpenari buruz hitz egiten du, eta esaten du batzuetan zalantza dago, ez? Gaztelaniaz dauden liburuak itzuli behar dira euskarara, izan ere danok irakurri dezakegu, edo ia danok irakurri dezakegu argentinar baten obra, lehenengo hizkuntzan, idatzi izan hizkuntzan, baina hori itzuli behar da, hori ere itzuli behar da. Berak esaten zuen,
ereduak izan behar ditugula, gero geuk idazteko, geuk sortzeko ereduak izan behar ditugula, kanpoan egin izan diren ereduak euskeraz behar ditugula. Zelan metafora bat, irudi bat, dana alako bat, zelan sortu den beste hizkuntza batean da, zelan itzuli duen itzultzaile batek. Eta orduan, eredu hori baldin badaukagu euskeraz, guk ere sortzerako orduan badaukagu bide bat, ezta? Orduan, nolabait esateko bidegileak dira, itzulpenak, kanpotik ekarritako itzulpenak. Oso importantea da gure burua, gure literatur mundua sortzen dugunean, euskera sortu ahal izatea, ezta? Kontu zaila guretzako, halako galderi erantzutea asko, irakurle asko bizitatu izan ditu bizitzan zehar, eta askok izan dute eragin handia geugan, idazle moduan. Baina, badira Hego Ameriketan, Julio Cortázar eta Juan Rulfo moduko idazle batzuk, hona ekarri zituztenak Juan Mari Irigoyenek, edo Angel Lertxundik, edo halako idazle batzuek ekarri zituzten hona, eta horrek ate batzuk zabaldu zizkigun. Gero niri, adibidez, asko gustatzen zaizkit, eta gehien harritzen duten idazleak dira Europa erdialde ekialdeko idazleak, ez da Txekia, Polonia, Hungaria, eta halako herrialdetakoak nintzako zoragarriak dira beste mundu ikuskera bat daukatelako, ez da. Eta euskal literaturan, gehienak, ez da. 20. mendearen bigarren parteko gehienak lehenagokoak ere bai, beste modu batean, ez Txomin Agirrek, gure hizkuntzan eta eduki dute zer esana, ez, batez ere bigarren erdialdekoak, hau da, Atxaga, Zaizar Bitoria, Lertxundi, Sarrion Handia bera, oso idazle importanteak izan dira. Alde batetik ilusioa, baten batek ikusi duelako hor pelikula bat, eta inbertitu nahi duelako denbora eta diru asko zeuk izandako ideia batean, eta esatuzu, bintu zelako ederra izango da, gero zeuk buruan landutako irudi horiek, benetan aktorekin da ikuste, ez da, nintzako oso ederra izan zen, da urte asko egin genituen proiektuarekin, eta halako baten, gero sortzen den emaitza, eta egiten den gidoia ez nuen nik egin, beste batek egin zuen, sortzen den gidoiarekin, batzuetan problema dauzkazu, zaizkizu gustatzen gauza asko, eszena asko kenduko zenituzke, azkenean ez da zure obra, beste baten obra da, eta ezin zara gehi sartu. Orduan, gero emaitza ikusita, argilunak dauzka, ez? Alde batetik oso ederra da, eszena batzuk ikaragarri onak dira, beste batzuekin enago konforme eta nik beste modu batera egingo nituzke, ez? Orokorrean esperientzia ederra izan zen. Hori kuriosoa da, gu herri erdaldunean bizi gara, eta txikitan esate baterako algortan euskaraz entzutea oso gauza konplikatua zen. Behar bada, baserrian bizi izandako ama maitite batzuk euskaldun zarrak ziren, da haren gaina joten ginen euskara burutsu bat entzute arren, da gaur egun asko aldatu da hori, gaur egun gazte guztiek dakite euskeraz, baita hemen inguruko kolegiokoak, lehengo kolegio erabat erdaldunetakoak, orain ere D edo B eredukoak dira. Hau da, ume gazte gehienak euskaldunak gara, euskara asko entzuten da kaletik, beste herri euskaldun batzuetatik eta etorritako jendea bizi da hemen, kuadrilan euskara zeiteko kapaz gara, umeekin euskara baino ez du egiten. Erabateko aldaketa da, ez da, izango alda metafora bat, ez, gure herri txiki honetan gertatu dena, beste herri batzuetara ere trasladatzeko eta Euskal Herri osoan gorakada hori nabarmendu ahal izateko. Gero kalitatearen auzia ere badago, ez da? Esan dut, ume gazte gehienek dakitela euskeraz, baina
batzuetan kalitate aldetik ez dut nik aurrerakuntza handirik ikusten, ez bada guztiz kontrakoa, ez? Guk ere herri erdaldun batean ikasi genuen, baina beste modu bateko euskara ikasi genuen, eta gaur egun gazteen euskara oso kutsatuta dago, oso erdal sintaxia erabatekoa da, apurat hor indar handiago egin beharko genuke. Desagertzeko arriskua hizkuntza guztiek daukate eta gureak oso nabarmen, ez? Olako erakundeek aldian egiten dituzten mapetan eta desagertzeko puntuan dauden hizkuntzen artean gurea dago, ez? Hori ez dago dudarik. Hala ere nik uste dut oso herri burugogorra garela eta eutsiko diogula, eutsi izan diogu mendetan zehar eta eutsi izango diogula. Oin, zer egin hobetzeko? Nik askotan proposatu dut hau eta batez ere kalitateari begira. Orain oso modan dago gazteak, umeak eta gazteak estatu batuetara eta Ingalaterrara eta joaten dira Erasmus egitera eta joaten dira beste herrialde batzuetara ingelesa ikastera batez ere. Eta nik beti askotan proposatu izan dut, baina hor sistematikoki egin beharko zen eta holako proiektu handi batean sartu Jaurlaritza eta mundu guztia oso inplikatuta, hau da, herri erdaldun, eta hau honen moduko herri erdaldun batetik, herri oso euskaldunetara egonaldiak egitera bidali gure gazteak, gure umeak, eta adineko personak ere bai. Eta Ingalaterran murgiltzen diren moduan, da ingelesez ondo ikaste duten moduan, ez dakinik, Algortako gazte bat, Ondarrura, Azpeitira edo Oñatira eramatea, eta bertan murgiltzea eta bertako euskara eta sakontzea eta kalitatean ere gora egitea da kontua, ez? Nik hori proposatuko nuke lehenengo pauso moduan, kalitatea hobetze aldera.